gure tokiko kultur sektoreari laguntzeko eta gure tokiko kultur sektoreari bultzada bat emateko. Eta horrela hainbat eta hainbat proiektu artistiko abian jartzeko aukera izan dugu. Ekimen horietako bat euskal sektore eszenikoari babesa ematea da, eta hori Juana Bizkarra arte eszenikoen egonaldiaren bidez egiten dugu. Egonaldia gauzatzeko, udalak 10.500 euro emango dizkio hautatutako proposamenari. Horren bidez, sorkuntza proiektu integrala sustatu nahi dugu, eta konpainiei nola ez, espazio eszeniko eta baliabide profesionalak eskaini nahi dizkiogu. Horrela beraien antzerki, koreografia eta estelara lanak ekoiztu ditzakete eta baita muntatu. Beraz, konpainia batentzat prozesu guztia egitea ikusten dut oso garrantzizkoa dela. Behintzat ikustea nola eramango dugun kaosoi dela Gernikako reinterpretazio bat, ikuskizun batea. Berez, ikusiko ez dutena kaosen da eskutitz batzuk, dramaturga batek idatzi dizkigun eskutitzak, eraman ditugu gorputzera, eta Maialen Alberrok egingo digu gure aria edo, izango da dantzaria, dantza izango da danan aria. Eta dantzaren arten, ikusiko ditugu hainbat ikuskizun, sati, aktu, zirkuko ikuskizunak. Berez danan astuta dago, baita zirkua, baita dantza ere. Kaosen ez dugu egiten gerra zibilataz, hitz egiten dugu gehiago egunerokotasunaz, eta nola benetazko bizitzak ikuste ditugun, eta gertatzen nahi den guztia Gazakin, Ukrainian, edo ikusi ditugun hainbat lekutan, Iraken, hemen bertan baita, nola dana aldatzen duen momentu baten. Gonbidapen hau jaso nunean, oso interesgarria iruditu zitzaidan, ze pentsatze zirkoko pertsonak, zirkoko artistak baita dantzariak, danok gorputzakin lan aite deula, baino behaiek emate joen enfokia irutze zait ala nola benetazkuo dala, ez da? Azkenean behaiek, hasta behaien integridadia jartzeu arriskuan, eta justo hori da enfoke bat asko gustatzaitela baita dantzakiko. Beraz, ez izatea zehozer representatzen nahi geana, baizek eta berez bizi dezula, no? Baita azkenean hautatu deun gaia, Gernika bai izan daitekela artelan bat, baina horrek benetan gertatu zan zehozerrei buruz hitz egitezun, eta gaur egun baita gertatzen nahi dan zehozerrei buruz, beraz, egi hori izan zen, pentsatu nuna izango zala koreografiaren kontzeptuan zentrua.